Kaixo, ia bideo honetan 29. problema ebazten saiatuko naz. Eta problema honek esaten du, 5 bider 5 bider 5 kubotxoz osatutako kubo handi hau daukagula. Eta kanpokaldetik margostu egiten dugula gorriz. Lehenengo galdera da, unitateko kubotxo hauek, zenbat kubotxo egongo dira gutxienez alderen bat gorri daukatenak? Orduan egingo duguna da, joango gara gorriz margosten. Eta margosten goazen enean zenbatzen joango gara. Orduan hasiko naiz aurreko aurpegi honetatik. Zenbat kubotxo margostu behar ditut? 1, 2, 3, 4, 5, bider 1, 2, 3, 4, 5. 25, ezta? Guzti hauek izango dire 25. Orduan, aurreko aurpegian 25. Zer gertatuko da? Atzeko aurpegiagaz. Atzeko aurpegian margosten ditudanean hau, hemen beste 25 kubotxo edukiko ditut. Joango gara goikaldera, goiko aurpegira. Goiko aurpegian, zenbat falta dire margosteko? 1, 2, 3, 4, 5, bider 3. 15, ezta? 15 goikaldean, eta behekaldean, beheko aurpegi honetan beste 15. 3, bider 5. 3, 6, 9, 12 eta 15. Aztu baino lehen hau, peniko guz hemen, 15 eta 15. Eta falta idatez orain. Ezkerreko aurpegia eta eskuinekoa. Eskumetekotik hastemanaz, zenba falta idataz? 9. 9 alde batean, eta beste 9 bestien. 9 eta 9. Orduen guztire eukikotaz. 25 eta 25. 50, gehi 15 eta 15. 30, gehi 9 eta 9, 18. Zerkatu. Eta horrek egiten dau, 88. Beraz, 88 kubotxo izango ditut, gutxienez alderen bat gorri daukatelak. Bigarren galderak zer dino? Esaten dau. Pentsatu handiagoa egin nahi dugula, kubo handiago bat. Eta horretarako kubotxo berdeko geruza bat jartzen diogula gainetik denean. Zenbat kubotxo berde beharko ditugu? Egingo dutena da, kubotxo berdeak ipintzen hasiko naz, eta zenbat duten joango gara. Atarako dut kubotxo hau, eta margostu ingo dugu berdez. Badakit, eta beste egunean klasean ikusi gendun, ez daukadala zertan kubo hori guztiz dana berdez ipini beharrik. Egongo dira aurpegi batzuk, ez dirana beharrezkoak berdez margostea. Baina, esketxapekin egiteko askoz beharrez hau da dana berdez margostuten badut. Egingo dutena da, hause, hemen txepe gauko dut. Perkatu. Hau ez dut behar dian. Hor txepe gauko dut. Eta oin, egingo dutena da, gure dut hau, arpegi hau, dana bete, berdez bete. Orduen, bitu zer ingo duten. Eta gero esplikako txue zerretik, hause kopio behar dut 6 aldiz. Eta bat-ematek esan lehike, baina, 5ekin nahikoa izango litzake. 5ekin ingo nuke arpegi hau. Baina gero behitu zer egin behar duten. Hau bete inbarko dut, horregaitik urteera hau behar dut. Eta beste aldea, atzeko aldea bete beharko dut, horregaitik bidot irteera. Orduan, oin egin behar dutena da,
errenkada guzti hau aukeratu, selekzionatu, eta oin, kopiauko dut hause, 6 aldiz. Eta holantzik, geratuko jata aurreko aurpegia dana beteta. Tapaute, bai? Ikusten duzu zelan, orduen gero inbarko dutena da geruza hau onuntza ekarri, beste geruza hau onuntza. Hause, goruntza, eta hau berkoa be onuntza, eta holan dana beteko nuke. Bai? Orduen hasteko, zenbat kubotxo behar izan ditut aurreko aurpegia dana beteteko. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bider, 7. 59. Bai? Ipiniko dut hemen 59. Atzekoan, zenbat beharko dutez? Beste 59. Bai? Eta behitu zer ingo duten. Selekzionako dut guzti hau. Ia utzunerik izten ez duten. Holantzik. Eta oin, enko dutena da, parkatu. Ia asmatzen duten, hause, hona ekarri. Bai? Parkatu, Ez dozte balio izen, zozerrindeto hor txarto. Berrira aukeratuko dut. Eta ia erreza huiten duten hola. Zuz. Holantzik. Eta hau hementxe. Ia oin ondo induzten, ointxe bai. Bai, orduen, atzeko geruzan be, 59 behar dutez. Jagonez, goikora. Goikoan, zer egin behar dut? Geruza hau, kapatxu hau, kopia egin behar dut, bai? Zenbat aldiz kopia behar dut? Bai izango da. 1, 2, 3, 4, 5 aldiz kopia behar dut. Hau, ekarriko dutuna, 5 aldiz. Eta hortze geratzen eta, orduan, 5 bider 7 behar izan dutez. 35. Eta hemen bebai, 35. Hemen, zarin barko dut. Barriro be. Aukeratuko dut geruzetako bat. Eta hau kopia egin behar dut. Hemendik. Ona, badezpadengo eta astiro, bale? Bat, ikusi dizuen, Ia ondo iten duten, hor, 2, 3, 4, eta 5. Bai, lehenaren indot, bai, ikusi dizuen indogule. 5 aldiz, 7 kuboko errenkada hau kopiatu dut. Horregaitik 35. Oin eskerrekoa eta eskumekoa. Zenbat kubotxo beharko ditut? 1, 2, 3, 4, 5, bider 5, ez da? 25 beharko ditut, orduan hartuko ditut 5 hauek, eta kopiatuko dodaz, hemendik, ona esango txet kopia hori 5 aldiz egiteko. Eta hortxe dekot. Bai? Atzekoan ingo dut, astiro. 5 kopia horiek ingotaz, astiro. Orduan aukeratzen dut 1, 2, 3, 4, eta 5. Hartzen dut hause, 5, behin egiten dut. Beste 5. Beste 5. Beste 5. Eta beste 5. 25 egin ditut.
Hogeita bost. Hogeita bost. Beraz, guztira, dekotez. 59 eta 59, 98. Gehi, 35 eta 35, 70. Gehi, 25 eta 25, 50. Bueno, hau izango litzateke 00 sortzi, eta 9 gehi 7 16, gehi 5 21. Beraz, 218 kubo 8 berde beharko nituzke, kubo gorria di kapa bat gehiago ipinteko. Bai? Eta kapatxu bat bakarrik egin dutzet, nik edozein lekutan kubotxu bat kenduko baneuke, ikusten duzue hor azpian dekogula kubo gorria. Bale? Bueno, hau izan da guztia. Gero arte!